Egunon beraz, ongi etorria denak. Poza da berriz ere hemen Iruñan topo egitera. Osasungo Euskalduntzeko erakundearen 27. biltzar honetan. Egia da, aste honetan ere, edo joan den azken aste hauetan eduki ditugula euskera nolabaiteko berri izan dugu. Batzuetan ona, bestetan ez ona. Egia da gaur ere korrikarekin batera iritsi gerala Nafarroera, gaur 9 kalea usteet Lizarraldetik edo zebilela korrika. Eta batzuk behintzat ere hemen bildu gerala euskera eta zientziaren inguruan, ezta? Egia da ere, azken aldi honetan uki ditugula bai Nafarroan eta bai beste erkidego batzuetan euskeraren albisteak, atzo itxialdia egin zuten medikuntzako ikasleek Leioan, duela gutxi YouTubeen bidez eta ikusekin dituen ere Uxue Barkosek Espartzarekin eduki zituen hitzak. Baina, gaur egia da, ez gerala etorri kejatzera, gaur eraikitzera eta sortzera etorri gerala. Gaur zientziak eta hizkuntzak batzen gaitu berriro. Horren inguruan programa oso aberatsa eta oso interesgarria antolatu digute Nafarroako lagunek. Programan, baditugu gizartean ere puri-purian dauden gai batzuek, eta nik uste denago dela horiek ere entzuteko gogoz eta bertan zer ikasten dugun ikusteko gogoz. Programan ez datorren arren, gaur ere arratsaldeko 6 Agote Sariaren emaitza emango dugu. Agote Saria 2016an deitu zen, unibertsitaterako batez ere bideratutako materiala sortzeko asmotan, eta badugu irabazlea, eta gero 6 gure babesleekin batera azalduko dugu nork irabazi duen saria, gero batzarra egingo dugu, bihar ere usteet sorpresaren bat edo bukaerako ekitaldian ote dagoen, edo bintzat ez dakigu oso ondo nola bukatuko den. Programa oso interesgarria beraz. Mila esker eta zorionak hau antolatzen ibili izaten talde guztiari. Baina egia da ere, hau den ez litzatekela posible izango unibertsitate osasuntsu honetan ez bageunden. Gaurko biltzarra unibertsitate osasuntsu programaren barruan kokatzen da. Eta beraz, Imanol eta unibertsitatea, mila esker egin diguzuen harreragatik. Iruñan eta Nafarroan beti gaude gustora eta beti sentitzen gara etxean bezala gu ere. Eta gero saiatuko gara hemendikan atera eta Iruña ere pixka da gozatzeko, afarian eta afariaren ondoren. Beraz, Euskarabideen eta Udalaren izenean zatuzten Mikel eta Maitena, mila esker ere egin diguzuen harreragatik. Eta besterik gabe, izena eman duzuen guztiei, ongi etorria eta mila esker izena emateagatik, eta gusten dizuet, Mikelen, ez? Mikel, zurea da hitza. Egunon, guztioi, hasi aurretik agurtu nahi ditut nerekin mailan dauden kideak, Carlos Ibarguren, Osasungo Euskalduntzeko erakundeko lehendakaria, Imanol Núñez, Unibertsitate Publikoko ordezkaria, eta Maitena Muruzabal, Iruñeko udaleko ordezkaria. Niretzat ere, atsegina da mai honetan ikustea ordezkaritza instituzionalak ere baduela implikazioa, eta horrela erakusten dugu implikazioa badugula. Eskerrak eman nahi dizkiot Osasungo Euskalduntzeko erakundeari mai honetan egoteko aukera eskaini didalako. Egitarau interesgarri eta sakona prestatu duzue bi egun hauetarako, baina nabarmentzekoa da era berean jardunaldi hauetan hizlari eta partaide zaretenok zuen eguneroko jardunbidean, zuen lanetan, errealitate bihurtzen duzuela hizkuntzaren normalizazioa.
Euskarak Nafarroan duen egoerari buruz 3 puntu hauek aipatu nahi nituzke. Batetik, araudia, indarrean dagoen araudiak zaildu egiten baitu herritarren hizkuntza eskubideak gauzatzea, gaur egun Nafarroan. Bestetik, eta aurrekoa kontuan hartuta, Nafarroako gobernuak argi du neurriak hartu beharra dagoela eskubide horiek aintzat hartzeko. Hori bai, ez dugu Nafarroako egoera soziolinguistikoa begien aurretik galdu behar. Eta azkenik, uste dut adierazi beharra dagoela, herritar euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatzeko neurriak hartzea ez dela euskaraz ez dakitenen aurkako diskriminazio ekintzatzat hartu behar. Carlosek bere aurkezpenean esan duen moduan, azken hilabetetan oso modu bortitzean batzuk salatzen ari dira, euskara inposatzen ari dela bai gobernutik eta bai aldaketa sustatzen duten alderdien aldetik. Eta guk garbi dugu Nafarroko gobernuaren hizkuntza politikak herritar guztien eskubideak bermatu behar dituela eta lan horretan ari gara. Egoera soziolinguistikoa aztertzen badugu, azken ikerketak, 6. inkesta soziolinguistikoak berriki aurkeztu dena, 3 datu esanguratsu hauek erakusten dizkigu. Euskararen ezagutza Nafarroan azken 25 urteetan 9,9,5-tik 12,9-ra pasatu da. Azken 25 urtetako bilakaerari begiratuz gero, euskaldunen hazkundeak gazteenak ditu oinarri. 1991an, 16-24 urte bitartekoen 10% ziren euskaldunak. 2016an aldiz, 100%a ia 16 puntu handiagoa da. 125,8. Adin horretako 4 gaztetatik bat euskalduna da. Eta azpimarratu nahi den azken datua hauxe da. Euskararen erabilera azken 25 urtetan mantendu eginda gutxi gora bera 1,6, 1,6,6 arteko kopuruetan. Goranzko joera txikia gertatu da edo neurtu da azkeneko inkesta honetan. Eta datu horiek kontuan hartuta, 2 erronka jarri nahi ditut mahai gainean. Bata, euskara ikasi nahi duten herritarrek modua izatea aukera hori gauzatzeko, eta bestea, euskaraz hitz egin ahal izateko aukerak, erabilera eremuak handitzea. Erronka horiek eta beste batzuk gogoan, 2017ko urtarrilaren 25ean, duela 2 hilabetek, Nafarroko gobernuak euskararen lehen plan estrategikoa onartu zuen. Plana parte hartze prozesu zabal baten emaitza izan da, eta 180 ekintza biltzen ditu 6 ardatz estrategikotan banatuta. Planaren ardatzetako bat, zerbitzu publikoei buruzkoa da, eta horren barruan ditugu bistan denez osasun zerbitzuak. Egun, osasun zerbitzuetako oso lanpostu gutxitan eskatzen da euskaraz jakitea Nafarroan. 78 lanpostutan. Osasun bideko plantillaren 0,71 da kopurua. 11.000 langile inguru daude osasun bidean eta 78tan bakarrik ezarria dago hizkuntz eskakizuna. Eremu euskalduneko 77 lanpostutan plantillaren erdia baino gutxiago, eremu euskalduneko plantillaren erdia baino gutxiagoko kopurua da, eta egun ez dago guztiz bermatua kontratatuko diren langileak, espezialistak, beti euskaldunak izango diren. Eta hortik kanpo eremu misto eta euskalduna kontuan hartuta, eta ez dugu ahaztu behar Nafarroako ospitala, herritar guztiei zerbitzua ematen dion Nafarroako ospitala Iruñan kokatua dagoela, lanpostu bakar batean eskatzen da euskaraz jakitea. Datuok argi erakusten dute zenbat urtetako atzerapena dugun arlo honetan. Hurrengo hilabetetan egoeraren diagnosia izatea espero dugu eta hortik abiatuta pausoak emateko moduan izango gara herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzeko bidean. Esaterako urte hauetan, formakuntzako datuak begiratzen baditugu, osasun departamentuko 1.200 langilek euskara ikasi dute euskara bideko euskaltegian. Horietatik 250 inguruk C1 eta B2 maila eskuratu edo lortu dute.
baina administrazioak ez ditu neurri praktikoak hartu langile horien ezagutzaren bidez herritarren eskubideak bermatzeko. Beraz, diagnosi zehatza ez badugu ere, badakigu plantillan badagoela aukera neurriak laster martxan jartzeko. Ez nahiko genituzken guztiak noski, baina planifikazioak hortan lagunduko. Eraginkorrak izateko ordea argi dugu planarekin batera araudia eguneratu behar dela. Espero dugu gobernuak laster onartuko duela Nafarroako berezko hizkuntzen erabilera arautuko duen foru dekretuaren proiektua. Datorren astean, Euskararen Nafar Kontseiluan aurkeztea aurreikusia baita. Eta hori izango litzateke 6 hilabete luze, ibilbide luze baten emaitza. Agian prentsaren bidez ikusi duzue, hainbat forotan aurkeztu dugula, funtzio publikoko mahai sindikalean aurkeztu dugu, alderdi horretatik ez dugu jaso aldeko onespena, kritika egiten zaiolako bi aldetatik foru dekretunen proiektuari. Batzuk uste dute gehiegizko eskakizuna finkatuko duela gobernuak dekretu horren bidez, eta beste batzuk uste dute aulegia dela dekretuaren edukia herritarren eskubideak bermatze aldera. Bi kasutan guk ematen dugun azalpena da dekretua Euskararen legea garatzeko araua dela eta ez Euskararen legea aldatzeko araua. Eta Euskararen legeak muga nahiko estuak jartzen dizkigu. Eta alegin horretan, edo egoera hori kontuan hartuta, gauzatu dugu proiektua. Publikatua dago proiektua, aldaketa batzuk egin zaizkio parte hartze prozesuan, baina nik uste aste santua baino lehen ez bada, aste santua eta gero ja publiko gobernuak onetsiko duela proiektua eta uda aurretik aurre ikusten dugu onartua egotea. Euskara bidean argi dugu planak eta araudiak beharrezkoak direla, baina Euskararen erabilera soziala zabaldu nahi badugu beharrezkoa da instituzioen eta gizarte ekimeneko erakunden arteko elkarlana. Eta ni gaur hemen egotearen arrazoi nagusia hori da, elkarlana berrestea eta osasungoa euskalduntzeko erakundearen lana zabaltzen laguntzen jarraitzeko asmoa dugula adieraztea. Bi egun hauetako hitzaldiak osasun arloko profesionalei helarazten lagundu nahi baitugu. Bukatzeko azpimarratu nahi dut guztioi dagokigula bizitzaren arlo guztietan euskara presente egotea. Hemen zaudeten guztiak erakusten diguzue posible dela aurrerapausoak ematea. Eskerrik asko eta emango gorra izan dadila ondoren izango dituzuen hitzaldiak eta zuen arteko elkarlana. Mila esker, Mikel, etortzeagatik, eman diguzun babesangatik, mila esker benetan. Imanol, zurea deitza. Kaixo, ongi etorri lupera, hizkuntza plangintza zuzendari moduan, posten nau, horrelako jarduerak egitea, eta batez ere erizaintza fakultatearen barruan, edo eraikin honetan, saguna da zuentzat ere, nolakoa den egoera, euskararen egoera gure unibertsitatean eta fakultatean, zuen edo osasun arloko fakultatean, saia izan da, historikoki eta saia da, orain arte ere, euskarazko ikasgaiak eskaintzea, hemendikan urte batzuetara egia da, fakultatearekin hitz egin dugula edo adostu dugula plan estrategiko bat, eta plan estrategiko horretan nolabait euskara eskaintza hobetzeko konpromesu bat hartuta dago, nola bideratuko dugu hortxe dago ere, baina ideia da pixkanaka euskara ere gure fakultate honetan edo fakultate honetan sartzea badakigulako ere inkesta soziolinguistikoa ikusita euskaldunen kopuru haundi bat hemen kokatuta dagoela, ez hemen bakari, baina baita fisioterapian ere 60% badaki euskaraz eta orduan aukera polita da nolabait giza baliabide hauek aprobetxatzeko eta profesional euskaldunak hemendikan ere ateratzeko. Hala ere, esan behar dizuet ere, ez dela erreza, askotan, maila askotan egoten gara, eztabaidatzen, askotan euskara eta ingeleraren leia
existitzen ez den lehia hori gertatzen da, eta eztabaidatu behar da, ez? Eta ni ekonomista izan da ere, ez naiz osasun arlokoa, beti daukat nire buruan efizientziaren eta eraginkortasunaren diskursoa, ez? Eta diskurso horretan, euskerak ere askotan, esaten dizute, ez? Zertarako euskera osasun arloan azkenean gaixo bat eta osasun arloko profesional baten arteko harremana bakarrikan komunikazio efektiboan oinarritu behar denez, ez? Azkenean gertatzen zaizuna kontatu behar diozu eta besteak kontatu behar dizu zuri zer egin behar dezun hori betetzeko, baina irakurri dut oraintxe hirugarren daukagun plana, osasunaren aldeko hirugarren plana unibertsitatean, eta hortxe osasunaren perspektiba edo ikuspuntua askoz ere zabalagoa da, ez da bakarrikan ongi esate fisikoan oinarritzen, baina baita ere, eta batez ere hortxe jartzen du indar guztia ongi esate emozionalean, ongi esate psikologikoan, eta hortxe bai, gauzak aldatu egiten direla, azkenean ez da berdina, zure sendagilearekin gana joaten baldin bazea, eta zure hizkuntz propioan hitz egiten baldin badezu, bertan osatzen diren harremanak, ez, konfiantzan oinarritzen dira, segurtasunean oinarritzen dira, empatia lortzen duzu, eta hori argi dago eraginkortasun puntu horretatik ere ikusten dezula balio bat duela, ez? Orduan, azkenean eraginkortasunaren diskurso horretan atzean dagoena da ere osasunaren perspektiba oso narru edo estu bat, ez? Osasunaren perspektiba zabal batera irekitzen baldin bagara eta hori onartzen baldin badegu, euskararen indarra askoz era handiagoa da, ez? Eta azkenean osasuna eta euskararen lotura hori defendatzeko ere osasunaren perspektiba zabal hori defendatu behar dugu, eta horretan ez dago eztabaidarik, ez? Azkenean gure plana onartuta dago eta inori ez zaio bururatzen esatea zure ongizate emozionala ez dela garrantzitsua, ez? Eta hori horrela bada hizkuntzaren balioa garrantzitsua izan behar da, eta horregatikan alde horretatikan mai horietara joaten garenean, ni uste eskubideak hortze daudela eta garrantzitsua direla defendatzea, baina euskarari ere eman behar zaiola balio erantzi bat, erakutsi behar degula gure helburua ez dela bakarrik lege bat betetzea, baino lortzea kasu honetan gure gizakideen osasuna hobetzea ere, ez? Eta horregatikan defendatzen degula gure ikasgaiak euskeraz ematea, gure sendagileak euskaldunak izatea edo euskeraz hitz egitea, ez? Eta balio hori ere jendeari ematea. Horregatikan ni uste horrelako jarduerak oso garrantzitsua direla, gainera hemen Nafarroan eri gustatzen zait pilo bat ere horrelako jarduera positiboak ateratzea eta euskararen arlo proaktiboa gizarteari erakustea, eta egia esateko bai, egia da askotan gabezietan kokatzen dugula gure ardura, eta horre egin behar dugu, baina baita ere ikusi behar dugu gauzak aurrera egiten direla, eta horren aldetikan komentatzen eban oraintxe bertan ez, hemendikan hilabete batera egingo dugula hemen Nafarroan ere ikergazte kongresua, ona etorriko dira 120 ikertzaile gazte, euskalduna denak, eta Nafarroan egingo dute beraien hitzaldiak, eta badakit hitzaldi horien artean 160 osasun arlokoa direla, beraz, euskararen presentzia osasun munduan agian balio hori argi ikusten dugulako indartsua da, eta ni uste hori aprobetxatu behar dugula ere gure diskursoari nolabait horrelako balioak erazteko, eta horretan gabiltza, eta ni uste horrelako jarduerak garrantzitsua direla eta batez ere Iruñean egitea, eta hori da dena, ongi etorri, espero dut hemen gustora izatea eta aprobetxatzea zuen denbora, eta gure harremana gutxi gora bera hemendikan etorkizunera mantentzea, gure artean. Mila esker Imanol, bai, hala da, egia da eskubidea zadatago azken aldi honetan lortu dugula, eta nik uste ja kuestionea zina dela hizkuntza, kalitatea eta segurtasun klinikoarekin lotzea, ezta? Ez du bate ikustekorik asistentzia gaixoaren hizkuntzan eman alizatea, horrek kalitatea gehitzen di asistentziari, baina gainera zuk ez hori baduzu lertzen gaixoa kontatzen nahi zaizuna, bere segurtasun klinikoa arriskuan jar dezakezu, ez diagnostikoa ez duzu asmatzen, eta hortadako profesional elebiduna behar ditugu, eta hortadako unibertsitatea behar dugu. Beraz, mila esker, etxea guzteagatik, Imanol, benetan mila esker. Maitena, zurea daitza. Egunon guztioi eta, mila esker, Osasungoa Euskaldintzeko elkarteak 27. aldiz jadanik antolatzen dituen osasun jardunaldietara.
lehen da bizi, bai esan nahi dizuet, orea handia badela niretzat eta ordezkatzen dudan Iruñeko udalarentzat zuek jardunaldi hau Iruñean antolatu izana. Jardunaldiak garrantzitsuak dira euskararen garapenerako, noski, baino batez ere garrantzitsuak dira hiritarren onizatean aurrerapausoak egiteko. Hiritarrak bai dira azken finean bai medikuntzaren eta osasun sistemaren eta baita hizkuntza politikaren helburu lehena eta zuzena. Haien onizatea hobetzeko nahi dugu medikuntza eta osasungintza hobetzea eta baita euskararen baliabideak haien eskura jartzea. Medikuntzaren hobekuntzan aurrerapasoak ematea bada, edozein hizkuntzatan izan da ere, sexu nortasunez aritzea eta osasungintzan generoari ematen zaion tratamendua aztertzea, edota osasun onari erdiesteko beste bide posiblez jardutea. Izan ere, zuen elkarteak bide garrantzitsua egin du. Nabaria da egin duzuen bidaia hasierako jardunaldi haietatik non zentroa baitzegoen euskararen baitan oraingoetara, non erdigunea gaian dagoen jarria eta ez hainbeste hizkuntzan. Azken hau gero eta gehiago bilakatzen ari baita benetan den alegia, edozen gaiaz aritzeko tresna. Zentzu honetan jardunaldiak gero eta homologalizatuagoak daude geure inguruan antolatzen den beste edozein kongresu edo jardunaldiekin. Eta hori ona da normaltasunaren eta ezaugarria. Komunikazio tresna diot, baino ez edozein tresna, izan ere medikuek, erizainek eta osasun laguntzaileek pazienteekin duten hartu emanetan hizkuntzak rol zentrala jokatzen du, orain, komentatzen ari zineten bezala, ez? Harreman horrek hurbiltasuna, konfidantza, intimotasuna eskatzen ditu, eta horretarako ezinbesteko tresna da hizkuntza, pazientearen hizkuntza. Mediku ona edo euskalduna dikotomia faltsu eta interesatutik urrun, mediku ona izateko hizkuntza ere behar duzu ezinbestez. Hemen, nire kontatuko dizuet nire adibide pertsonal batez, nire aizpa izan da lesakan famili medikua urte askoz, eta askotan kontatu izan dit, ze garrantzitsua izan den berarentzat euskara jakitea. Zeuden paziente batzuk ez zirela medikura joaten, esaten zioten, zertarako joango naiz, ez bai didate ulertu behar eta, ez? Orduan, nik uste, esaten zenuten bezala, medikuak beharrezkoa du hizkuntza tresna bezala, ez? Pazientea ulertzeko. Iruñeko udala beraz jarraituko du elkarlanean euskararen normalizazio bide hori bultzatzen. Oso pozgarria da jardunaldien egitaragoari begirada ematea eta egiaztatzea ze paper garrantzitsua betetzen ari zareten Nafarroako sanitarioak, nola sartzen ari zareten gero eta irmoago euskararen erabileraren korrontean. Nabaria da Iruñeko eta Iruña herrietako osasun langileen partaidetza. Zorionak, Iruñeko udalaren ordezkaria naizen neurrian, mila esker honitz eta lan ona egin. Eta disfrutatu Iruña, salba duzu gero. Zertuko geha nurriz disfrutatzen bihar berriro goizean hemen egon behar. Mila esker, Maitena, benetan, egin diguzuen erreagatik, eta nik uste bezai gabe, zientzia diutziko digula dekua.